Da bezkairik egiten zanetzien, Gonbiduek, bai. bai asko, Familikoak edo lagunek eta... Familikoak, bai, osabixekoak eta lenguzuek eta... Danak etorten espaldi utzitzela. Bai, Bai, etartiene, jentiek mezkaldu hostiene, nasei egun dexen da morskoak eta proete hau edo bada edo be, idi eberdi botetezan. Da anitzun. Umiek... Umiek eta ame. Bai, Andrakskoak ez, bai, eskoak gana protetxun de, lekurik zan. Atara da, ati binozken du, ati edo, kurdizin kartolak de mini. Mini zipaketa. Kurdizin kartolak azein sesto bi mini, kortago sesto harrek antziek. Alako bi mini kartolak emiki zarrelikoak. Ike datan. Baina, menuen bizitezan garbantzue, gero etor arroza, da gixedue. Da gero arroskoletxe. Fuentako lako luziek, da arroskoletxein, kaxan emini, kartuek eta zan ez da zen bezperan, haulan emini, amene marta hori dut eminen zegoen. Eta pieri, bokein ez da zinarek, da neminke. Da buke, hau altzutea zen barzatu. Probetak bitxen dut.